Maria interiorista da, beti erakarri izan du energiak, eta horregatik Feng Shuia lantzen du. Zer da Feng Shuia? Orain kontatuko digu berak. Gurekin da Maria Otegi. Kaixo, Maria. Maria, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri aurkeztu zaitugu interiorista bezala, baina espazioak eta altzariak ez dituzula estetikoki bakarrik antolatzen, Feng Shuia ere lantzen duzulako. Zu nola hasi zinen mundu honetan guztian, nola sartu zinen honetan? Begira, niri betidanik energiaren mundu asko erakarri nau. Eta momentu baten, jakin baten, nire lagun batek hitz egin ziten olako kurso batetaz, energiak eta antolatzen ziala espazioan eta bar. Eta esan nun, hau probatu behar dut. Eta probatu nuen formakuntza hori, eta gero hasi nintzen beste gauzen batzuen atzetik, beste formakuntza batzuk egiten, Feng Shuiarekin topo egin nuen arte. Eta Feng Shuiarekin maite mindu nintzen. Ze, niretzako izan zen lehen eta gero bat, eta nire lan tresna topatu nuela konturatu nintzen. Maria, eta azalduko diguzu zer den Feng Shuia, zer bilatzen den? Feng Shuiarekin bilatzen dena da espazioan oreka eta harmonia sortzea. Feng Shui hitzak esan nahi du ura eta haizea. Eta orduan espaziotik horrela nahi du Feng Shuiak mugitzea energia. Ura eta haizea bezala arina eta harmonian. Orduan, osasuna ere lortzeko eta oreka eta gainera espazioa ez da bakarra gure etxea, baizik eta gure etxea da gure bigarrengo gorputza bat bezala. Zuk diozuzuk esaten duzu espazioak gure bigarren gorputza direla, ez da? Bai. Zergatik hau? Ispilua da espazioa. Espazioan daukegu aurkitzea gure dana, nola gauden, gure blokeoak, gure potentzialak, baita gure potentzialak ere, gure espazioak azaltzen digu dana, nola gauden. Energia aipatu diguzu, hasieratik, zer da energia, edo non dago energia ikuspuntu taoistatik? Taoismoaren ikuspegitik edo Feng Shuiaren ikuspegitik dana da energia. Energia zinguratuta gaude, gu ere energia gara, altzari hauek, gu, koloreak, formak, gure pentsamenduak, dana da energia. Orduan, jakin behar duguna da nola konektatu horrekin edo zer behar dugun momentu bakoitzean. Energia esaten da bi pultsu ditula, ez yin eta yang. Yin eta yang etaz... Hori entzunagoa egiten zaigu agian. Entzunagoa egiten zaigu. Orduan, bi pultsuak dira. Yin da baretzen digun energia edo pixka bat desazeleratzeko konektatu behar dugu yinarekin, eta yang izango zen azeleradore bat bezala. Nahi balin badugu gure bizitza arindu edo zerbait martxan jarri, yanekin konektatu beharko ginen. Orduan Feng Shui konsultore bat egiten duena da, pixka bat ikusi nola dauden etxeko energiak eta pertsonak behar duna edo behar dunarekin horren alde jartzen du, yin eta yana. Maria, etxe bateko bi plano ikusiko ditugu. Zuk esango diguzu, zuk interpretatuko dizkiguzu ea zer direnea. Alineazioen ereduak ipintzen du hor. Zer da bat, zer da bestea? Bat da logela bat, eta hau da, bada kokapen bat, ohearen kokapen bat ez dala batere egokia. Ze ez da gomendatzen ate bat eta leiho baten artean jartzea gure oheak. Ze atea eta leion konfrontatuta edo bata bestean frenten daudenen, txia edo energia azeleratu egiten da. Orduan gu hor egiten badin badugulo, ezin izango dugu lasaitu. Da azelerazio moduko bat sortzen da. Orduan asko zobe egongo zen, kasu honetan ohea beste paretan. Gainera, beste paretan ere sortzen da, Feng Shuian esaten dana besarkada bezala, edo babesa bat sortzen da hor. Geratzen zea lehioa eta atearen trajektoria horren kanpoan. Eta bigarrena? Bigarrena da lantoki bat, eta gertatzen da pitxin bat gauza berdina. Kasu honetan dira bi lehio, eta horrela balin bazaudelanen etzea eroso ongo alde batetik lehioa bere atzen dagoelako, bere sorbaldan. Eta beste aldetik alineazio bat daolako bi lehioen artean, eta orduan hor energiak azeleratu iten dira.
Eta hemen balitz, adibidez beste honetan, oea beharrean mai hori egonen balitz, atea eta leioa alineatuak baleude, Ez dizut ondo ulertzen, laneko leku hori, oea gaizki dagoen leku horretan jarriko bagenu ere, gaizki egon litzateke. Baita gaizki egongo zan ere. Ze azkenen guk denbora asko pasatzen ditugu lekuetan, ez gara egon beharrolako lekuetan. Bueno, ikusiko dugu beste irudi bat, kasu honetan Feng Shuiak 5 elementu ditu. Nahi dugu zuk elementu horiek banaka-banaka guri aurkeztea. Elementu horiek dira egurra, sua, lurra, metala eta ura, ezta? Hori da. Hori da. Ba, hasi nahi duzunarekin. Bai, bueno, leheno yin eta yang eta hitz egin dizuet, eta, bueno, yin eta yangen artean sortzen dan dantza horretan, ba, gero sortzen dira 5 elementuak. Zer dira, yin eta yangen proportzio desberdinetan nola sortzen dian elementuak. Orduan, 5 elementu horiek espazioan ikusi ditzazkegu. Arlo desberdinetan. Orduan, kokatzeko hartzen da, erabiltzen dugu pakua edo brujula pakua esaten dana. Ados. Hemen bai, ipar horratz bat dago horrezta? Hori da. Orduan, egur elementua kokatzen du Feng Shuiak ekialdean eta hego ekialdean. Eta dakezer ikusi vitalidadeakin edo bizitasunarekin eta baita proiektu berriak, osasuna eta gai horiek kokatzen dira arlo horietan. Egur elementua diogunean zertaz ari gara? Mai bati buruz adibidez edo edo gehiago ari gara zutabeak, egurrezko zutabeak, egurrezko... Ez, bueno, baita zutabeak balira, ba hobeto guaindik ez, baina ari gara pixkat dekorazioko gauzak. Ados. Baina nola gauzola oso konkretu bat esateko, adibidez, egur elementua naturan, da mundu vegetala. Orduan adibidez landareak oso ondo dijoazte. Ados. Asko gauza gehiago, baina koloreak ere berdeak, urdinak, baina nola aukeratu beharko bagenitu 2 edo 3 gauza landareak eta kolore, udaberriko koloreak. Zeru urdinak, belarra berdea, kolore berdek urdinak eta horiek dira ondo dijoaztenak. Gero hegoaldea da suaren energia. Eta hemen kokatzen du Feng Shuiak arrakasta eta gure helburuak lortzea. Eta kasu honetan, sua esaten dugunean, ez dugu sua jarriko etxean, edo bai? Hemen oso ondo joango zen, adibidez, tximenea bat. Tximenea bat oso ondo joango zen. Etxe honetan aukera balitz, kasu honetan gainera da proiektu bat eta hor kokatu zen tximenea, zerotik hasitako etxe bat zen. Eta gero kandelak, argiak, oidana su elementua da, kolore gorriak, fuksiak, larrosak, kolore guzti horiek oso ondo dijoazte. Beraz, egurra eta sua, gero daukegu bixi-bixi aipatzeko? Zer, barkatu? Besteak aipatuko ditugu. Hego mendebaldean dago kokatuta lurra elementua, eta hemen daude harreman pertsonalak. Harremanak, afektibidadea, eta bueno, hemen dijoazte oso ondo lurratik datozten elementuak, hau da, marmola, harriak, zeramika, loza, olako gauzak, oso ondo dijoazte. Eta gero metalaren arloa, dala mendebaldea eta ipar mendebaldea, batez ere sormena eta baita da daukegun gaitasuna gure ideiak eta materializatzeko edo forma emateko gure ideiai eta elkartasuna ere. Eta hemen bere izena esaten duen bezala altzarik metalikoak eta dekorazioak. Eta azkeneko ura da, ez da? Iparraldean kokatzen dena? Hori da. Eta hau da lanaren errealizazioa edo lanarekin pozik sentitzea eta da ura arloa eta orduan uratik datozten elementuak edo gauzak, orduan iturriak, maskorrak, itxasotik hartutako gauzak, itxasoko irudiak, gauz guzti horiek oso ondo dijoazte. Neri gertatzen zait, kuriosidade bat, ikusten dutena superpolita eta zentzua ikusten diot eta lehengo irudiei ere bai, baina gero
5 pertsona garen etxe batean eta maletak eta tendereteak eta dauden lekuetan guzti hau ezinezkoa da, edo zegoen mendio ematen diguzu kasu horretan. Kasu honetan, gauza da, beti gomendio, oinarrizkoa, feng shuian da, txukunketa ekitzea beti, espazioak txukun. Ezinezkoa da, nire etxea mintzatez. Ikasi egin beharko dugu. Txukun, eta mantendu behar ditugu espazioak ustuta gauz gutxikin, gustokoak ditugunak. Hoi oso garrantzitsua da, gustoko gauzetaz inguratzea eta gauz gutxi eukitzea.